baboso eta matxinuloa berreskuratzera behartu nahi gaituzte. Beste behin ere, argi eta garbi esaten dizuegu. Ez zineten inoiz gonbidaturik egon. Ez lehen eta ez orain. Hemen, gu jartzen ditugu jokoaren arauak. Eta dena ez du badio. Larun bateko gaurik ona, hainbat emakume salatu egin dituzte, ziztada jaso eta minutu batzuetara ondoeza sentitzea. Halako erasoak onartezinak dira. Sanferminak hasi zirenetik, intensitate basuko 21 eraso ezagutu ditugu. Eta atzo, intensitate altuko eraso baten berri izan genuen. Larun bateko gauean, emakume bat, Donibanen lagun batzuen etxean egon ondoren, galera atera zen eta momentu horretatik ez du ezer ez gogoratzen. Ordu batzu geroago, Mendidorriko kale batean agertu zen eraso sexuala jasan eta gero. Kokotara nio gaude! Ez gara gu soberan gaudenak. Soberan daude haiek. Nahi ez dugunean ukitzen gaituzten lerdeak. Infinitura nio tematzen direnak. Kolpatzen gaituztenak. Sexu erasoa egiten digutenak. Emakume izateagatik gure espazio okupatzen dutenak. Hoie dira soberan daudenak. Argi gera dadila. Gu ez gara etxean geratuko. Kalea, gaua, eguna, jaiak ere gureak dira. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu. Libre izateko eta ausartak izatera behartuta egoteari usteko. Disfrutatu nahi dugu. Ez dugu erasotzailerik nahi gure jaietan. Argi gera dadila, txistualdi honekin, hemen ez dagoela lekurik haientza. Hora borroka feminista! Hora borroka feminista!